Zortzigarren ipuina, arranoa eta azeria. Arranoak harrapatu zizkion behin azeriari luzilo edo leize batean zeuzkan umeak. Ikusirik azeri asko jakinak egin ezingo ziola gaitzik arranoari, jarraitu zion negarrez eta diotza palaguz. Hegazti beste guztien erregezarena, erruki zaitez nitaz, bihurtu behar dizkidazu nire umeak, zertarako guraso bati emango diozu honelako atsekabea. Erantzun zion arranoak. Hago izilik lapur zital hori. Zenbat alditan harrapatu dizkiozu oilo lokatuari bere txitatxoak bigundu gabe gurasoaren negarrarekin. Inork ikusi ezin zaitu kirastu gaiztu hori. Hala arranoak eraman zituen azerikumeak bere abiara, jaten emateko arranokumei, azeri askotarikoak asmatu zuen zu ematea arranoaren umeak zeuden arbolari. Ekarri zituen lasto, lar igarra eta zua. Izeki zituenean erregarriak igotzen zuenkeak gora jaiki zengarra. Ikusirik arranoak erre behar zutela bere umeek abia eta guzti esaten dio. Azeri oker eta asmakaria garaitu nauzu zure asko jakinarekin. Itzali egizu zua eta emango dizkizut zure umeak. Hala bihurtu zizkion kalte gabe, irakasten zuela, gehiago balio duela sarri eta asko jakin eta izartuak izatea, indartsu eta sendoa izateak baino. Daudenak toki goietan, eror daitezke bera, arrotu behar ez gara, zori ordu honetan.